Idatzitako hitz batzuk esango ditut, antzerki talde guztian batez. Ez daukagu hitzik adierazteko zenbat maitasun eta eskerron jaso deun zuengatik interpretazio eskolako kide guztiok. Zuen babesagatik izan ez balitz, krimek ezingo luke gerran Superman, Rambo edo Batman izan. Bernarda Albak ezingo lituzke bere alabak horrenbestezko maitasunez ezin. Ezin izango genioke barrin horri beste aldetik etortzeko deitu, eta nola ez, ezingo genuke vibrazio sendagarri ez gozatu. Bizitza vibrazioa delako. Gogoratu, eraso sexista gabeko festak nahi ditugula. Ez, beti da ez. Ez ahaztu, kultura dela gure arima elikatzen duen tresna, eta gure arima aske egiten duena. Pentsamendu kritikoa ematen diguna, eta horren talde anitza bateko gai izan dena. Ez zaituztegu ahaztu nahi, gurekin batera txupinazoa botatzeko izendatuak izan zaretenok. Denok erakusten dugu, herri hau piztirik dagoela, eta denok egiten dugula kultura. Eskerrik asko zuei ere horren lan ona egiteagatik. Eskerrik asko Zestoako udalari bere laguntzagatik, eta berriz ere zuei aretoa egunero betetzeagatik. Besterik gabe gure pregonerak